Nekane, gaur Euskal Herriko bastar askotan gaur beltza ospatzen da, ezta? Nondik handator historia hau? Bueno, a ber, berria da, hemen badirudi jende bate pentsatzen du igual zarra dela, eta nik uste dut gau beltza ez dela behin ospatu. Egia da, gu Oiartzunen hasi ginen 2014an, eta aldez aurretikan, motrikun edo zarbait egiten da, mino ez da festa. Hain berria da? Bai. Ez da 10 urte? Ez. Ez, A ber, festa bezala, Joseba, Beste gauza bada, ni bilin ditzam garai batean Oiartzungo baserritan eta galdezka, eta oierrara olazak baditu artikulu batzuk, idatziak, eta hor ere bada web orrialde bat ahotsak.eus, eta hor beira, eta egia da guratxon amonak bai iten zuten kalabazak ustu, kandela jarri, neri Oiartzungo atxona batek esaten zian, neska gaztiak beldurtzeko eta izutzeko jartzen genuen kale iskinetan, baino festa, asmakizun berri bada. Festa etzeon, bai, ustutzen ziala, kalabazak eta baita arbilak bai. Arbilak egila da zailagoa da, baina gara jortan arbila zakaten, orduan arbila ustutzen zuten, eta, hola... Eta belatxua eta argitxua jartzen ziren barrune bai, eta... Eta berezik izen, jendia beldurtzeko, eta baino festa, gure asmakizun bada. Festa etzen existitzen, gure atxona monak ez zuten iten. Eta Halloweenetik handator, zer ikusia daka Halloween gau beltzakin, egun berdina da, baino... Niretzako egun berdina da, baino baloriak eta ez dute zer ikustekoik. Zer desberdintasun topatuko genitun? Bueno, guretzako gau beltzak baditu, Halloweenek ez ditun balore batzuk, eta izan datxeke, euskera, lehenengoa. Gu euskalduna geha, orduan guk ospatzen dugun gau beltza euskalduna da, ez da Halloween, ez? Dudi gabe. Aipatzen izun, neri baserritarrak esaten ziatela, gizonezkoak emakumeak beldurtzeko, ez? Guk iten duguna da, berdintasun aldarrikatzen dugu, eta mozor horren azpilan berdintzaigu gizonezkoa don, neska don, denak dakagu beste bat beldurtzeko gaitasuna, eskubidia, ez? Beste gauza bat guretzako garrantzitsua da nola osatzen den gau beltzo, ez? Parte hartzia, ez? Guk osatzen dugu herriko gaztiakin, herriko eragile ezberdinakin, ez? Eta Halloweenek adibidez ez daka parte hartze hori, ez? Ados. Beste guretzako garrantzitsua da, natura zaintzea, gure izaera euskaldun aldarrikatzia, ez? Eta Halloweenia gauza horiek ez ditu. Halloweenia dakana da truko trato famosu hori, etxe eskian, ez? Eta eskian ibiltzeko, ez da? Eta egia da, gau beltzean... Elanean, baino beste minune bai esan dugu, Emaida kutsara txiki bat hau botzeko igual. Bai, tori, oso ondo, emango izu goiara txiki bat, eta bakoitzetik pixia gota. Esaten izun, igual toki batzutan itxen dutela baitare eskian ibiltzen diala. Eibarren badakit eskian ibiltzen dia, eta hor sortu dute xinguli, manguli, goxokia guri, olako esaera bat, eta gu Oiartzunen ez gai ibiltzen eskian. Itzen ditugu, beste gauzatxo batzuk, baina toki batzutan ez dutukatuko ibiltzen diala eskian. Baina niretzako da izaera horretan, balore horietan do diferentzia, naiz eta egun berdinean eta kalabazak ere erabili, bai Halloweenen eta bai guk, baina guk erabiltzen dugu gure atxonamonak erabiltzen zituztela.